Iepa lagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri Balkiaren kanpaina honetara Karanak desblokeatu nahi dugulako. Eta lau txanda falta zaizkigu lortu alizateko behar dugun armada hori. Eta hemen geunden zonalde hau babesten operatu geniolako Eile Broni hau tentatzeko guri erasotxera gure menpe dagoenez. Gaude tentatzen ona etortzen den, eta bitartean gu Balkiarekin onantza etortzeko intentzia daukago, beraz, a ber. Mortal... A ber, hemen. Salditeria askorik ez daukagu. Gauzak markago eskatzen ditugu. Guretzat asko zere hobeto, beraz. Ez dugu ez ere daikiko. Baina kornekin gauzetxoak eraikitzea denbora nahikotxo eramaten du, beraz, gauzak bizkanaka. Eta gauza da Malekith, ogroak, Eile Bron eta abar dauzkagunez gure menpe guzuntzitu barko gintuzkete gure jarraitzaileak ez izateko. Beraz da apur bat jokaldi arriskutsua. Aukera. Bueno. The gods direct me. There will always be blood. Onantza. Dago zen. Hau ondo da. Hor gaude sortzen diru irabazteko. Eta txanda bat gutxiago. Ea, tentatu dugun gure gana etortzeko. Azkenean Eile Bron gerturatu da. Rola... Menpekoek gehiago ordaindu dezatela. Mugituko gara ona. Hor badaukagu Slaneseko tipo hori ez dakidala nola ditzen den. Karnith's awakened to more death. Sigbal magnífico hori da, batzutan ez den zaizkit izenak. Eta berso... Troll batzuk zergatik ez. You are weak. The weak always die. Badakigu horrelakoa gertatzen dela Balkia, baina lasaitu zaitez. Eile Bron. Sentitzen dut Eile Bron, baina hau guretzat izango da. Violence and death. This is property of the Gore Queen.
The Gore Queen. Cormac. Tahara Mistress of Skulls. Mugituko gara horra. Ready. Spread ruin on them. Eta gero agian The taste of northern steel. erasotuko dugu Sigbald. Hori da. Hori konpontza denborarekin, ez dugu dirua sautuko horretan. Esan dizo da moduan, kornekin diru irabazta eta bar, oso zaila da. A ver. Ea Karanak ekin gertatzen edo, hori, behar dugun eraikuntza orain izango dugu, ez? A ver. Sword Maiden of the Blood God. A ver. Kendu dezakegu. Such a waste. Eta Karanak. Eta orain. On the warpath. Bring ruin. Never stop. Eta orain txanda pasa. Bueno, azkenan ez dagoen Karanak Borisekin gertatzen zen Play this game on moduan my lortu behar side, and the rewards zenituela will be gauzatuak. considerable. Bai. Jokatu behar zenuela batalla bat, irabazi eta orduan desblokeatzen zenuen Boris kanpaina moduan. Izan behar zenituen 3 hiriburu zure esku eta mantendu 10 hartzandetan. This weather rides like a savage animal. Ona. Bai, igual, bai. Eta gizien den lehenengo indarra. Unitate basoi galdu dugu. Steal from hell. For chaos, a glorifying act. Now is chaos. Zuizen mazera tanke bat. Bringer of glory. Hemendik. Consort of Corn. Horrantza. Hor badirudi ez dagoela inor. Hala ere ez gara frio.
Your wretched flesh will suffer unthinkable torments. Ez? Barkatu, baina slane estarrak esaitu ustez gogoko. They will be dominated. Vale. Reforged for murder. There will always be blood. Spare none! Khorne dominates here! Khaneth's awakened! Valkia. Sword Maiden of the Blood God! Cormac. Reforged for Harald murder! Hammerson. There will always be blood! Anak. Bizitza gehiago. Fury and rage is served! You dare. Txanda pasa. Karanak lortu dugu behintzat helburua lortuta kanpainarena. Eta frogatu nahi dut ikusteko Karanak batalla, baina setioa ez dena, noski. Make it fast, and know that I always... Destruction for all. Khaneth's awakened! Hell follows me! Beraz, horrengo txandan. Ez dago inor. Bueno, pues ero beto. Baina raroa izango da. Dark servant, you and your follow. To be honest, I'd rather be raiding. But you have my time. It is done! Wipe them out. Our spines do not break. Ez daki zer pentsatu. Sword Maiden of the Blood God! Bueno, erra. Bai, horrela bintzat Karanak ikusten dugu.
Valkia the Bloody! Master, behold! Valkia, Cormac, Veteran champion. The God's hero. Khorne's greatest warriors. Exodus marauders. For Valkia. Chaos warriors. deabruak atzean. That's what the masters made. Skullcrushers. Bete salditeria. Take everything, leave them with nothing! Hain hemen. Amelson, Valkia eta bestea. Eta Khorneren armada polita, hemen. Pato el Traitor, Valkia Riro. I will slew a magic beast single! No one alive! Dejar de Txakurrak eta Karanak. Hemen Khorneren txakurrak. Karanak nahiko zerbera da. Ah! Valkia the Bloody! Making ground! Azu joango zera. Hoiek agatzen. Hemen Khorneren armada eslan ezean. Aldean mugitzen. Marauder horseman! Murder them!
Karanak hartu dela borroka izian jarriko dugu apur bat momentu hau. Nokia the Bloody! I am ready! Every man for himself! Hordes of chaos! Lusting for slaughter. Marauders are gone! With fury and hatred! This is the Ez du galderarik izan. A ber, ez da sekulako borroka izan, Balkiak 29 akatu ditu. Gure korneko paladinak 5, Hammersona 14 eta Karanako 21. Bueno. Batez ere zen Karanak kanpainan erakutsi ahal izateko nola lortzen zen eta batela batean erakusteko. This is property of the Gore Queen! Guretzat. Yes, my ruinous powers. Ba, beno lagunok, hau izan da dena. Bakarrik erakutzen nahi nizuen Karanak kanpaian helburu hori lortu dugu eta hurrengoan gehiago. Agur.